Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak Eusko Ikaskuntza Saioaren edizio berri honetara. Agur bero bat, esatari honen izenean eta noski Eusko Ikaskuntzaren izenean. Badakizue datorren astelehenean, 2023 liburuaren nazioarteko eguna ospatuko dela literatura oro har omenduz horrexegatik hain zuzen, gaur liburuen inguruan hitz egiteko asmoa daukagu eta zehatzagoak izanik euskal liburu eta literaturaren inguruan. Gure artean hiru gonbidatu izango dira gaurkoan, Andoni Arantzegi batetik, Gorka Arrese eta Ramon Etxezarreta. Segituan aurkeztuko ditugu, baina lehenago sarrera entzungo dugu, astero bezala gure lankide Folkiren eskutik. Datorren astelehenean apirilako 23 liburuaren eguna ospatuko da nazioartean. Data honek badu harreman estua literaturarekin, izan ere, apirilak 23an jaio zen Shakespeare handia 1564 urtean, eta 1616ko egun berean, apirilak 23an, zendu zen Madrilen Cervantes, Don Kixoteren sortzailea. Liburuaren eguna ospatzeko ekitaldi ezberdinak prestatu dituzte Euskal Herrian liburua bera, liburu denda eta liburutegitik atera eta jendearengana gerturatzeko beti ere irakurtzeko grina piztu asmoz. Gaur, liburu artean izango gara gu, zehatzagoak izanik Euskal liburu artean, horixe da gaurko eguneko solasaldiaren gaia. Pirata, esan bezala gure artean hiru gonbidatu, ezkerretik hasiko gara, Andoni Arantzegi, Donostiako Bergara kalean dagoen Elkar, liburu dendako zuzendaria eta libreroen gremioko burua. Andoni, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Eskerrik asko etortzeagatik. Zuei. Haren ondoan Gorka Arrese, Susa literatura argitaletxeko editorea. Gorka, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eskerrik asko etortzeagatik. Eta azkenik Ramon Etxezarreta, Donostiako udaletxeko kultura zinegotzia. Ramon, eskerrik asko etortzeagatik. Eta arratsaldeon noski. Lehen esan bezala, datorren astelehenean 2023 liburuaren eguna ospatuko da, nazioartean urtero bezala, makina bat ekimen aurrera emango dira eguna ospatzeko eta bide batez, lortzerik bada irakurtzaletasuna pizteko. Zuek sinesten duzue egun hauen garrantzian? Bueno, nik uste baietz, ez? Nik uste olako egunak existitu behar dutela, ez? Gaine batez ere jakinda liburua gaur egun ez daukala presentzia askorik edabideetan eta jendearen egunerokotasunean, ez? Egia esan da, liburendetara juten den jendea normalen berdina izatea da, beti. Eta badago nolabaiteko jendearen artean zenbait jende ez dala beinez liburendetatik azaltzen, ez? Baino gero ordea, igual azoka horietara juten dena eta pixkat pikatzen duna, edo gai interesgarrik ikusten dituztenak, nik uste dela liburua jendeari gerturatzeko modu bat. Momentuz behintzat nik ikusten duten modu bakarra. Ez edo igual argiena. Gorka, Ramon? Bueno, kalte egiten ez duen oro mesederako izan daiteken posibilitateetan sinisten den neurrian, sinisten dut egun horietan ere ez. Eta, bueno, aukera bat dira, marketing pixkat egiteko eta sentiberatasunak lantzeko, eta, bueno, ez ezaguna duen zenbait gai, ez ezaguna duen jendearentzat, ezagutera eramateko, ez. Baina, hortik aurrera, nik usten dut, liburuaren egunak, liburuari dela, ez dakit, ze proporzioetan, betatzen dut, aurreko lanik badaukagula eta aurreko obligaziorik badaukagula eta azkenean liburuaren azpiegiturak utz egiten duela hemen eta azpiegitura horrek utz egingo espalu seguru egun hori garrantzitsuago izango litzatekeela edo agian egun horren hainbesteko beharrik ere ez nukela izango. Kanpaina mordoa egiten da zenbait konturen inguruan, instituzioen partez. Zuek ezakit faltan somatzen ote duzuen euskarazko irakurketa bultzatzen duen kanpainarik edo egitasmorik. Irakurtzen ez duenak ez du euskera zera irakurtzen. Eta euskera irakurlearentzat hizkuntz minoritario bat den heinean zailtasun objektibo bat gehiago da. Irakurketak berez 10 zailtasun baldin baditu, euskara izango litzateke 11garrena, edo 2garrena, edo lehenengo ordena ez dut zera egiten, ez? Hizkuntz normalkuntza da kontu bat. Eta hizkuntz normalkuntzan, noski irakurketa tresna importante bat da,
hizkuntz ez normalizatuetan baino are importanteago seguruena eta lan egin behar dena, ez? Baina hori alor berezi bat da. Irakurketa oro har beste kontzeptua da, euskerarik gabe ere arazoa berdin egongo litzatekeena, ez? Eta, bueno, iruditzen zait beharrezkoak direla kanpainak, baina, bueno, en fin, kanpainan kortu, horretan kanpainak egiteko obligazioak nork dauzkan nori zuzenduak, zer motiborekin, zer helbururekin zeren, helburu guztiak behiratu batean inozo xamarrak baldin badirea ere, ez dira helburu guztiak neutroak eta seguruena ez da helburu guztiak ere ez dira onak eta liburu guztiak ere onak ez diren bezala, osea, liburu txarrak ere badaudela eta liburu nociboak ere badaudela, pues seguruna esan egin behar da. Osea, modan dago, ez liburua ona da eta importantea da eta liburua irakurrita. Ze koño. No, gero kontua da, zer ireitzen zaion irakurtzea. Nik uste dut, gure gizartean, batez ere editoreak nahi genukeena, baina askoz gutxiago irakurtzen da, ez? Eta hori da gure impresioa editoreak garen on aldetik, eta hori beti editorea batekizu kexua agertzen dela. Baina nik esango nuke, bataz beste, gizartean, gure gizarte honetan, irakurri egiten dela. Ez? Nik esango nuke, eskolan jendeak letzen duela. Behartuta, edo komeni zaiolako, edo interes pixka bat duelako. Eta gainerakoan, pues, segun, ze adin mailak eta ze lanbide duen norberak eta bar, pues, gehiago gutxiago irakurriko du, baina irakurtzeari zer deitzen diogun jakin behar genuke horrena, ez? Novelak letzeari deitzen badiogu irakurtzea, edo filosofia liburuak irakurtzeari deitzen diogu irakurtzea, behar bada gutxi irakurriko da. Liburua, oroar, pues, hori baino asko gauza zabalagoa da. Onjoei buruzko liburuak edo gastronomiari buruzkoak badakit asko saltzen direla eta erabili ere bai. Beraz, irakurri ere bai. Orduan, irakurketa eta irakurtzea zer deitzen zaion, sorkuntza literarioa irakurtzea edo pentsamentu berriei buruzko liburuak letzea eta horri deitzen bazaio, egia esan, gure gizartea eskas xamar dabil. Baina liburuaren ganako gertutasuna, bueno, relatiboki ona dala, esango nukenik. Inorekin konparatu nahi izan gabe, Islandiarrekin konparatuko bagina, oso urrun geundeke, ez? Baina, bueno, nik esango nuke, beste hizkuntza gure aldean, handiak diren hizkuntzen aldean, baina gure ekonomiaren mailatik oso baju daudenak, seguru nago, liburu oso urrut ikusten dutela, eta guk gutxi asko liburua etxean badugu, etxetik ikertu badugu, eta udalerri guztietan daude liburutegiak, ez? Eta esaten dute, maileguan liburuak eramaten dira, eta esaten dute premiazkoa dela kanonak ezartzea, eta egileen gana iristaren dirua, eta orduan, kezka hori egon badagoen neurrian, ikasengo nuke, liburua ez dela gauza martziano bat, eta konforme xamar beharko genukela denok, salbu eta ni bezalako editoreok gehiago nahiko genukeela, ez? Andani? Hombre, nik ez dut uste hain beste irakurtzen denik. Nik askotan dudatan nago, gorka esaten duen bezala, bueno, igual definitu beharko nuke zer dan irakurtzea, ez? Eta askotan dudatan nago, olako inkestatan, normalen irakurketa indezak atatzen denean, izaten dira, pertsone egindako galderak. Orduan, klaro, bakoitzak zer usten duen, usten duen, irakurtzen duen, ez duen irakurtzen, irakurle normaleko irakurlea den edo ez, bakoitzak bere kontzeptu pertsona da, kanola bete esateko ez. Orduan, bueno, nahiko nuke nik gehiago irakurtzea, esatez dudatan nahola, eta, bueno, hortarako, pizkat hortarako izaten dira olako gunak, ez? Pizkat jendea, irakurketara bultzatu baino gehiago jendea ezitu, ez? Bultzatu, behartu horren kutsua badaka, bultzatu hitzak, orduan ikuste irakurketa ezitu inbar dela, ikasi. Eta ikasteko momentu honena dudik gabe haurtzaroa da.
hartzaroa da, eta Gorkak esaten zuen bezala, Islandiako adibidea jarriz, edo gaur adibidez egile finlandiar baten liburu baten itzulpena aurkeztu dugu gaur Donostin, eta, bueno, editoreak esaten zuen bezala, Finlandian liburu salmenten arabera eta prestamoen arabera kalkulatzen da mediaz irakurtzen dutela liburu bat astero, biztanleko. Liburu bat astero. Dudik gabe hortikan oso urrutik gaude. Baina berak esaten zuen bezala ere bai, hezkuntza sistema aldetik ere oso urrutik gabiltza, eta agien hor dago koska, ez? Igual hezkuntza sistema edo irakurketa bultzatzeko edo zitzeko sistema hortan, ez? Hortan nik uste daula koska. Eskoletan eta ikastoletan, niri iruditzen zait pentsate, irakasleek saiatzen direla, ez da, haien ikasleek liburuak, edo gustatzen dituztela ikasleek liburuak irakurtzera, baina hor ere, nabaritzen da batzuk, behartuta ez, erakurtze dutela, hilabetea pasatzeko beharrezko den liburua, eta hortik aparte, kasik ezer ez, beraz, hortxe dago koska, gero familiaren eremuan ere ez dakit zeo zer. Ikasi zenuen eskolan, haurtzaroan, liburutegirik bazegoen? Bai. Asko erabiltzen zen? Ez. Horretxegatik esan dut. Baina, gure hezkuntza sisteman, liburutegiak ez dauka bat ere baliorik. Liburutegia da, zakarrontzi bat bezala. Liburutegietarako personal espezifikorik ere ez dauka gure hezkuntza sistemak. Eta baino txarrago da, arazo politikoak sartze izango da ez, baina adibidez 2 urte segidan Euskal Herriko elkarte autonomoak Espainiako ministerioak zeukan diru laguntza linea bat o lerro bat arguiatu edo jaso gabe utzi du esanaz gure liburutegi sistema o gure eskola sisteman liburutegiak ondo daudela. Eta claro, hori da ulertzen ez dena. Eta claro, irakurtzea Gorkak esaten zuen, ez da claro, oinez denok ikasten dugu. 10.000 metro, 40 minutun jende gutxiago egiten ditu. 10.000 metro, 30 minutun oso jende gutxik egiten ditu. Eta 10.000 metro, 28 minutun, eta irakurketare, nik uste kontu berdintzua dela. Oza, irakurketaren mekanika ezagutzen du, baina irakurketa, jakinminaren azetzea, edo zenbait gauzekiko sentiberatasunak lantzeko, eta denean, beste tresna bada askoz ere, sofistikatuago eta subliminalago, ez? Baina nik uste dut, liburuak oroar gure sisteman ez daukala prestigiorik. Ez du izan gure gizartean, gure gizarte hau ez da izan esan dezagun letra dun letratua gehiago izan da. Nola baita esateko. Eta orduan handik dator orain gerana, ez? Eta orduan hori aldatu nahi izatea denbora laburrean. Euskal liburuaren aipatzen zigun aurkezleak ez da. Euskal liburuari bidez editoreek geizki ari baldin naiz esango didate geizki ari naizela eta esan dezatela, baino euskaraz argitaratzen den liburu orotarik ia gure gobernuak erosten ditu 300 bat, edo 250. Teorian, ale horiek dira Euskal Liburutegi sisteman banatzeko. Eta 150eko deskontuz erosten ditu, eta bezez du ordaintzen, eta guk haziendari bai. Gauza barregarri bat. Esplikatu ezkero jendeak ulertu, sinestu ere egiten ez duen. Barregarriago egiteko oraindik, zuk, hil honetan, saldu dizkizunak, zuri erosi dizkizunak, berak nahi dituen baldintzatan, datorren urteko martxora edo apirilera arte ez dira egongo liburutegi publikoetan. Eta gure liburutegi publikoak badaude, zenbait herritan egongo dira liburutegi publikoak, zenbait ekonomia familiar repaino diru gutxiago dutenak liburu fondoak erosteko. Eta zuzatzen duzu, euskara maite dut, euskal literatura maite dut. Eta pues nobedade bat, arrezagun, ez dakit bat, azkeneko, Atxaga, betikoa daipatzeatik. Atxaga, liburutegi horietara iristeko urtebete tardatuko dugu. Horrek nahi du, hori egiten duenak ez du, ez matxe, ez liburua, ez euskera, ez literatura, ez arraio. Azteko... Hori da, eta hori flagrantea eta sentiberatasun hori duen sistema publiko batek ez dauka hitzeiterik liburua eta irakurtzea. Ez da sistema publiko bakarrik, Sistema publikoaz gainera, eta gainera sistemak esaten du, Sistemak berak, instituzioek eurek bezalaxe gizartean oso zabalduta dagoen kontua da, liburu gehiegi publikatzen direla.
euskeraz esan nahi da, o ez dakit, esan nahiko duten denera, munduko atxineraz eta guzti esan nahiko duten, edo baina guri behintzat esaten dute, euskeraz, liburu asko argitaratzen dituzue, baina baldakigu zenbat liburu argitaratzen diren, eta zuek asko esaten duzuenean, zenbat uste duzue argitaratzen direla ba. Eta nik esango nuke, guiruron artean ere, ez genukela asmatuko urtean bataz beste zenbat liburu ateratzen diren euskeraz. Ez? Bueno, o laburrago esan da. Demagun literatur liburuak. Direnak, liburuen produkzio guztitik gutxienak direnak. Esan dezagun direnak, arreba txikia, da literatura. Ez dakigu ere nik esango nuke, zenbat liburu argitaratzen diren urtean. Baina hala ere jendeak esaten du, zenbat liburu publikatzen diren. Asko publikatzen da. Ezin ditut denak irakurri. Bueno, normalean esaten duenean ezin ditut denak irakurri. Esan nahi du, bat edo irutik inoiz ere pasatzen ez da noretako badela. Bueno, bat iru, ondo da, Bueno, bat iru ondo dago. Baina, asko, ez? Eta, nik adibidez, Andoni hiri galdetuko nikek. Zenbat irutzen zaik izan litekela asko, eta zenbat gutxi? Zenbaki bat bota ezkero ustedek asmatuko dukela? A ber, egia esan da nik hortan pizkat arrazoia daukatela onartzet. Asko argitaratzen dela. Egia esan da euskal liburutan, ez hainbeste, nik uste urtean daola mila bosteun liburu izaten diela euskal... 1500 euskeraz, bueno, bai, baina esan dezagun literaturakoa. Claro, literatura ez geraziko Eusko Jaurlaritzak ateratzen dituen Gipuzkoako diputazioak, eta udaletxe guztiek. Oie volumena da haundiena, baina eta testu liburua, baina hor zer dago, zorkuntzazko liburua zer dago, ez da, bat, liburu instituzionala, beste liburu esan dezagun eskolako industriala, eta baina liburu berriak, ezin ditut denak irakurri esaten diran liburu horiek, zenbat dira? Ez dira 1500 inundik ere. Nik esango dizu zenbat diren. Nik esango dizut. Bakarrik, novelak, ipuinak, poesia, eta antzerkia, saiakera ez sartuko, saiakeran sartu bai daiteke biografia bat, autobiografia bat, antologia bat, denetarik saiakerako sakuan, denetarik sartzen da, ni bakarrik esango dizut. Novela, ipuina, poesia, eta antzerkia, denak... Aur literatura, bai. Ez aur literatura parte utziko dugu. Esan dezagun, aurrak ez dira diruz joaten dendara. Eroslea. Zenbat esan duzu? 100 bat. Eta hori asko da edo gutxi da? 100 bat, zilean 10, ez da gehiagi. Ez da gehiagi. Bataz beste, 75 liburu publikatzen dira azken 5 urteetan. 2002an 82 liburu publikatu ziren. Eta arrezkero beti 80tik behera, eta 75tik behera. Izugarria da, orduan, 75 liburu urtean publikatzen diren hoietatik gainera pentsatu behar dugu, batzuk saiakera, sarietakoak eta hola direla, kutxeek eta bankuek publikatutakoak. Hoiek enduko bagenitu, ze hoiek dira gutxi gora bera, produkzio horren euneko 10 sarietan, eta ematen dian, poesia, eta ematen zizkien, hoiek endute euneko 10, beste euneko 80etan, pentsatu behar du baina, badaudela liburu batzuk, autore editoreenak, bide komertzial oso gutxi izaten dutenak, edo editorialenak bai, baina promoziorik batere izaten ez duten liburuak, estruktura, esan profesionalik ez dutelako, eta azkenean, zenbat dira liburuak dendetara iristen direnak urtero berriak? Gutxi, asko ez? Zuzak zenbat agitaratzen ditu? Zuzak, batzuk uste dute, azken aldean prestigio pixkatu degulako, editorial handi bagerala. Baina nik esango banizuke urtero 10 liburu publikatzen ditugula berriak, zer da, asko edo gutxi? Nire, norbait iruditzen bazaio asko, nik esango diot, 10 libururekin, enpresa editorial bat, horren volumen komertziala, zer esan nahi duen, hori da, gauza mikroskopiko bat, eulikaka bat, 10 liburu berri urtean aterata, eta literatur liburu ari gara, ze tiradakin, haundiena igual izango da 1500, eta txikiena 850, alegia, 1000 aleko tiradarekin, 10 titulu berri urtean. Horrekin, hori zer da, asko gutxi, da, harrigarriki gutxi, eta jendeak esaten du, harrigarriki asko publikatzen dugula, horrek zer esan nahi du.
jendeak ez duela ezagutzarik, edo interesik, edo beste zerbait, edo gure kultura, pues oso kultura raroa dela, ez? Oso maila produktiboetara emana, produkzioa, edo ez dela espektakulora, kultura eta espektakuloa konfundituta, zinera joatea, orain ja, lehen zan denbora pasa bat, orain norbaitik galdetzen diozunean, zu ze aktibitate kultural egiten dituzuta? Ni zinera joaten nahi, no me jodas. Hori denbora pasa bat zen lehen, eta orain ere bai, ez esango didazu, zineman, zenbat zine dagoen, esateko modukoa. Baina ez dezaiogun eman novela bati, pelikula batek ez duen zerbait, oza, kreazio mailan da. Bai. Rambo bezalakoak dira, 175 eta... Baina orduan bereizi behar ditugu, publikatzen diren novelak eta Susagak publikatzen dituenak, claro, es que liburuaren munduan novelak dira, eta, oza, badaude, novelista batzuk, ariketa intelektual baten ondorio direnak, ez da, eta irakurtzeak zerbaitetako gure ustez behintzat ekarpen bat egiten diona irakurleari, ez? Beste bada, denbora pasautza, baina ja, hor geixi. Zerek ematen dio liburugintzari prestigioa? Ez dakit. Literaturak. Zuk esango diazu bestela, Frantziako liburugintzari buruz hitz egiten inorraziko baliz, zer esango luke? Pues idazle literato baten izena, ez? Eta liburugintza osoak egundoko komertzio masa dauka. Erraldoia. Benetan handia, 1500 liburu urtean. Eta horietatik literaturakoak espezifikoki, 1500etik 74 besterik ez dira. Eguneko hain txiki batek, eta idazle horiek, naiz eta batzuk oso txarrak iruditzen altzaizkion jendeari gainera, horiek ematen diote prestigioa beste masa osoari, kontuz, Orduan, oso txarrak izan litezke euskeraz publikatzen aldiren novelak, baina euskal liburugintzari prestigio ematen diotenak dira idazle horiek. Zein gogoratzen da onjoei buruzko liburu baten egileari buruz hemendik eta 20 urte barru edo datorren urtean? Onjo zaleak. Hori da, hori esan nahi dut, bueno, en fin, hori da la neurria, ez? Ez ezagutzarena da neurririk handiena, gaina uste izatearen asko publikatzen dela, izanik justu alderantziz oso. Bueno, horrek esan nahi du problema dela, ez? Osea, uste izatea asko publikatzen dela, esan nahi du bakarren batek problema ikusten duela, osea, ez? Hainbeste nolatan, nik hain diru gutxi eukita banatzeko. Baina, alare badauka, euskal hiztunen komunitateak badauka mirariaren komponente bat, osea, hain multzo kritiko gutxiko, oza, 500.000 hiztun, 700.000 hiztunek, literatura gu daukagun, bezalako literatura bat prestigio ematen dio, liburuaren sektore osoari, nik uste, fenomeno konsiderazioan, aintzat hartzeko fenomeno bat dela. Seguruena ez behar bezala tratatua, eta seguruena alegin eta sakrifizio personal gehiagiz aurrera atera dena, ez, eta sektore horrek pixkat mimo gehiago beharko lukeela, ni horretan zurekin guztiz konforme nago. Tertulia zidut ezaten nik uste duela jendeak letzen duela. Eta horri inbertsioa, dai. Esan nahi bainuen, hain gutxi izanik gu, eta hain gutxi publikatzen degularik, eta hain struktura txikiak ditugularik, hala ere, oso kontent gaude, honetan diardugunok egunero profesionalki, hala ere oso kontent gaude ditugun irakurleekin. Gainera, aitortu behar dugu, uste dugula oso fidelak direla. Horrekin esan nahi dudana da, gehiengoarena dala ez ezagutza handia, baina egiten duguna oso estimatua dela, benetan liburua segitzen duenaren aldetik, oso estimatua sentitzen gerala gu, zelan egiten dugun. Orduan dago, hori, gizarte oso bat, beste gauza batzuei begira, eta, bueno, denok, excepziorik gabe, ezagutza oso gutxirekin zer eta zenbat egiten. Eta gure neurriak nolakoak diran komertzialki eta ekonomikoki eta profesionalki, zen neurri txikikoa geran, horren kontzientzia erabat galdua dugula. Zergatik, urteak pasa direlako eta dana normalizatu eta instituzionalizatu eta gauza asko, eta abar egin dira, baina ez gera kontziente, eguneroko pausu txikiek, nondik egiten dituzten alegin handi hauek,
Eta guk editoreok dena sortiagu idazlei, haien lepotik irizi gara, Dani? Nik azeran esan detenean asko publikatzen zala, claro, ni liburuen den errealitatea zeiten nahi nintzen. Gorkak agian liburuaren eremua gehiagin murriztu indu, azken finean itzeiten jardun da, euskal literaturari buruz bakarrik, baino liburuen den errealitatea beste bat da. Ez da bakarrik euskal literatura, baizik eta euskal entzaioa, daude euskal liburu teknikoak, eta gero noski... Liburu den dantolatzeko nahi duzu. Hoize. Gutxiago ale gehiago. Gero ere badaude, gaztelarazko liburu, hainbat eta hainbat liburu literatura, liburu teknikoak, entzaioa, autoayuda daun gaur egun modan dauna. Orduan nik arlo honetatik esaten nuen, eta egia esan da, ikuspegi horretatik, bai asko publikatzen dela, agian Ramonek esan du bezala gauza honak eta gauza oso txarrak, baina ni naiz hortan sartu, ni naiz kritiko ez literarioa, ez da beste modu bateko kritikorik, baina errealitatea hori da, eta liburu egia esan da, gu hemen bizi garen errealitate horrekin bizi behar dugu, hemen elebiduna gehala, eta horrekin bizi behar deula. Batzuk dira elebidunak. Bai, noski, arrazoiak azo. Baina, esan nahi, hortara jo nahi degula, ez? Elebitasun hortara. Eta ikuspuntu horretatik esan dut, estatu mailan adibidez urtero publikatzen diren liburu berrik dira 70.000, uste Euskal Autonomia Erkidegoan 1.500-2.000 tartean egoten direla. Hornoi guzti hori liburuen da batentzat jasatea, egia esan da, latza da, eta momentu batzutan egia esan da liburuen da baino almazena dirudite. Gaina horrek ere ekartzen du beste gai bat mailara, liburuek gero eta bizitza murriago daukatela. Egia esan da, orain dela urte batzuk, urte bateko liburua oraindikan hortzeola, salmenta puntu baten, gaur egun aurreko hilabeteko liburu bat ia zarra da. Horrek ere, jendearen... Liburu den dara, eskedi joan orain dela hiruilateko liburu bat, perturbatu bat. Erderazko liburuek zapaldu egiten dutela benetako hemengo edizio gintza. Hemengo liburua erderazkoa izan arren ere, esan nahi dut, erdalerrietatik datozkigunak, Espainiatik bezala, espainola bitartez beste munduko literatura guztiatik datozkigun liburu andana mundialoiek zapaldu egiten dute benetako hemengo realidadea. Ezkutatu egiten dute. Ez degukatuko... Euskerazko liburuak normalean egoten dira liburu dendetan, punturik ertzerik urrutienean, hori ere gauza oso ezaguna. Hori da nire liburundatik ez txala pasak, azken aldiontan bintzat. Liburu denda askotatik pasatzen. Neretik ordunez. Ez degukatuko hango argitaletxek marketing kanpainak eta gogorra dituztela. Hori nik uste merkatuko arrazoia dela ere bai, realidadea estaltzea Gorkak esaten zuen, nik zaite espresio gokia den realidade bat estaltzen duela. Noski, ezke realidadeak ala dira munduan. Zuk ere, beste batzuen realidadea estaltzen duzu. Zure editorialaren apaltasunean, ez? Beste kontu bada, ez ditut nik orain liburu dendariak defendituko, ez? Baina liburu dendari ez diet nik idazle eskaintzen dien eskubidea o aitortzen didan eskubidea ukatuko, ez? Iraupenarena. Nik uste, bokazioa dela, ez? Realidade hortan nolabait instalatzea, ez? Euskal liburu bat, alegina, nik beste direzio baten ikusten dut, osea, ez dakit bestela zuk esan dezun horri buelta nola maten zaion. Inork ez daki, baina diagnostikoan... Uholdea dagoela eta holdea hundi horrek estali egiten dula, eta ona iristen zaizkikura mundu osoko liburuak. Eta hori errealidade bada... Mundu guztira bezala. Mundu guztira bezala ez. Mundu occidental honetan hori gertatzen zaigu, baina geure eta hemengo liburuen babeserako mekanismoak ez ditugu landu ere egin. Eta munduan lantzen dira. Baina hemen ez.
Bueno, azteko errepublikarik ez dugulako, autonomia bat eta bi, errepublika batek behar bada ahalmenik eta botererik baluke egiteko, baina egia esan gaurko estrukturek... Oraingo sensibilidade politikoak baldin badira errepublika horren... Ez, baina bat zare, arduradun jai daukagu, ez errepublikak eta ez estadu sozialista batek, ezerkez. Esan nahi duana da, guk egiten dugunuaren kontzientziarik ere ez dugula, eta utzi egiten dugula inertzia bat, sistematikoki inertzia batean geure buruari utzi egiten diogu, uholdeak eta olatu handiek egunero zanpa gaitzaten. Hori gertatu egiten da. Nik uste idazleek beren liburuak ikusten dituzte dendetan. Joaten direlako eurenak liburaren mundua, eta literaturaren mundua, oso da, beste gauza askoen artean, vanidadeen mundua. Eta vanidadek, konplizidadeak lantzen dituzte, momentuko indar faktikoekin ez. Eta ni harritzen nauena, benetan, ez da, eta Euskararen mundua den espresio intentzio txarri gabeko bate, agitadore edo nolabait kultur kitzikatzaile izanik, zer reflexio gutxi egin den kontu honi buruz. Osea, eta iruditzen zait, bai idazle beraien gandik hasita, editorek beste mundu bat zarete, eta editore bakoitza beste kontu bada, liburu dendariak dira, eta kito, baino, nik uste ez dagoela, inolako reflexiorik, Euskararen mundu horretan, liburuaren eginkizuna nola kokatzen den zera egin da, Euskararen kulturan, irakaskuntzan, zenbait mundutan, irakurketak jokatzen duen papera, eta paper hori dela asumitu ez deuna. Kultura handiak estaltzen gaitute zentzu horretan, kultura handiekiko mimetikoak garela, eta mimezi hori batzutan joatzen dela, museo handiak egingo ditugu, bestatutan balletak ekarriko ditugu, bestatutan pelikulak egingo ditugu, baina oinarrizko kulturan gutxienekoak eta minimoak zer behar ditugun horri buruzko azterketa seriorik egin behar luketenek egin gabe dagoela, eta badela garaia, eta gainera gaudela momentu oso kritikoan, alarma momentu batean gaudela, eta mailan jarri beharko genukela jende askok arazo honi buruz hitz egiten, eta realidade gordina planteatzen jendeari. Nik uste, realidade ulertu arazten zailzamarra izan ditekela, zetik interesa dutenak, indiferentzia ez dutenak jende gutxi izango dira, baina jendeak honi buruzko sentibazasuna derrigorraz behar duta hor, nik uste dut oso bizki egiten ari garela, herri bezala o nazio bezala nahi badezu einkizun hau. Eta inoiz baino beto dago gure literaturgintza, eta inoiz baino irakurle gehiago ditugu, eta hori indartu nahi nuen. Esaten ari zeranari gehitu behar zaiola. Alde batetik, aurrerapen handiak egin direla denbora oso gutxian, adibidez literaturgintzan, eta inkluso edizio gintzan, liburuen kalitate mailari dagokionez, baina sentire bederatasun handi bat oso moteldua dago. Eta ez dakit irakurle asko, izate hori nik uste asko badirela, baina ez dakit askotzen edo gehitzen ari den, edo gelditzen ari den multzo hori, eta desiragarria gehitzea litzateke. Nik ez dagoa dudarik, eta momentu honetan nik zalantzak dauzkat. Garbi dagoena da, Euskal Herriko libreriak bere ehuneko 85 gutxienez salmenta erderazko liburuari zor diotela. Proportzio handietan ari naiz? Bueno, segurazki ez. Eta gero baina horrek esplikazio bat da. Horrek esplikazio bat da. Bai, egon. Eta gehiago esango nuke. Gero, hori salmenta puntuetan ehuneko 85aren mugimentua erderazko liburuaren da. Eta liburtegi eta mailegua. Bai. Eta normala, demagun normala dela. Horri gainera azten baldin badiogu. Erderaz publikatzen duten editorialek ez dutela pausurik ematen euskeraz ere publikatzeko. Baina aldiz, euskeraz publikatzen zuten editorial ia guztiek, salbuespenak bat edo bi bakarrik izango dira, enpresa editorial guztiek erderaz ere publikatzen dutela, orduan lehen esan duzu denean, ezke gizarteo elebiduna da ez, batzuk dira elebidunak, eta beste batzuek tira egiten dute elebakartasunaren alde. Eta orduan, gauza guztiak ditugu olatu kontran
Hola bizi dugu eguneroko ogia. Volumen komertzialean, ekinean eta etorkizunerako pausuetan, Euskal argitaletxeak zirenek pausu eman dute erderaz ere publikatzeko, erderaz publikatzen zutenek, ez du pausurik eman euskeraz argitaratzeko. Eta orduan, pues, betiko tiratzea alde berera doa. Gaur egun, bat bi edo hiru bakarrik dira enpresa editorialak euskera hutsez publikatzen dutena. Eta igual ez dira hiru ere, baina erderaz publikatzen zutenetatik zenbat bihurtu dira elebidun? Pues, jaikua gaina. Eta gainera negozio ikusi dutenean bakarrik, hori dudik ez, hori badakigu gorta. Baina hori errelatiboa da, Baina, espero baldin badegu hemen... Erdal editorial bat, ez da Euskararen munduan sartuko, zatik beraien parametrotan ez da negoziorik. Hori da, mundu horretan. Hori da. Hori garbi dagoen kontua da. Orain, hori da. Realidadeak estaltzen hasita, editorial handi horiek beste erdal editorial txikien realidadeak estaliko dituzte. Eta erdal editorial txiki asko seguruena hartuko luke euskerak bere merkatuak dituen minimo duin horiek berezat. Osea, erderaz ere, tartaren zatia un dia, dozen erdi bate jango dute, eta Euskal kultura subentzionatua dagoela, eta subentzioari esker bizi dela esaten duena, edo Euskal liburugintza, edo Euskal literatura, subentzioari esker bizi dela esaten duenak, ez bakarrik ez du ezagutzen esaten duena, gainera gezurra esaten du. Gezurra handi bat esaten du. Baina esaten da, ez? Baina hori esaten du, beti fijazaitez hori esaten duenak, eta normalean da, erdal idazle bat esaten duena, Euskal idazle subentzionatu bat dela, hori esaten du, ez dakit, Madrilen ez dakit, arrakastarik lortu ez duen hemengo idazleak. Idazle segobiar batek ez dauka argumentu hori. Idazle Segovian bizitzera kondenatua dago. Ez Madrilen arrakastarik espaldin badu. Ulertzen? Eta arek ez dauka Segovian, ez dauka beste hizkuntza bat kulpa botatzeko. Hemen, bat gehiago, hauei botako diet kulpa, baina ez, azkenean da, txikito, zu merkatuak ez zaitu egin, zuk nahi duzun neurrikoa. Eta hori ez egitaren kulpa, botatzen diozu politikari, instituzioari, euskal gizartari eta bat. Baina instituzioak uste dute, instituzioak ere sinetzia dute, hoiek esaten dutena. Euskal liburugintza, batez ere literaturgintza, subentzionatua daola eta ez duela protekzio premiarik, alegia, erosten aldituztela, zuk esan dituzun lehen 300 liburu 150 deskontuan eta bezgabe. Hori da Euskal Literaturak duen subentzioa, Baino, hori espalego produzio txikiagoa. Ertzantzari erosten altzaizkio kotxeak 150 deskontuz Renaultak, barregarria da, boligrafoak 150 deskontuzken IBA erosten ote dituzte instituzioek, eta orduan kontua da, esaten oiden hori, instituzioak eurek ere sinistua dutela, eta erabiltzen dituztela, diruak erosketa miserableak iteko diru laguntza izenean. Erosketak estaltzeko, diru laguntza egin behar dituzketen erosketak. Orduan, superprotekzionismoa dagoela esaten dan tokian, gezurra handia da, justu kontrakoa baita, eta gainera, realidade gordina, oso gordina da. Orduan, guk segitzen dugu lanean, eta idazleek ere bai, irakurleekin eta libreroekin konten gaude, ze behintzat ez desagertzeko mailan funtzionatzen dugu ekilibrista bat oreka zailean bezala, baina horiekin oso konten gaude, baina eta politika kulturalaz arduratu behar luketen beste sektore batzuekin oso disgustora gaude, ez ezagutzaz gainera, urtean hainbat, lau urtetik den, sortzi urtetik den, gaina aldatu egiten dira, eta ez gaituzte ezagutzen, berri batzuk etortzen direlako, eta gu geure presentatu behar dugu, beraiek ez gaituzte ezagutu nahi, guk esan behar dugu, nor garagu, zer geragu, eta, hau da, baldikoak garagu. Hau da, farsa bat, baina ez da farsa bat gure liburugintza eta gure literatura, farsa bat da, beste guztia, daturik gabe esaten eta egiten dena, eta gainera, sinestuta instituzio publikoetan, diru publikoaren kontura bizi gala. Eta, hau da, nire ustez, iraingarria, egunero iraingarria. Arrazoi osoa duzu. Alare, laguntza edo erosketa hori espalego,
pixkat gutxiago argitaratuko litzateke. Hori ere bai. Hori da fikziozko literatura egin duzuna. Ez dakigu zer gertatuko litzaket, askoz ez gehiago finantziatuko balitz. Esan nahi dut, zergatik gutxiago. Eta zergatik ez protekzio serio bat egingo balitz, seriedadea eskatzen duelako asuntuak, zergatik al revés. Zuk protekzio gehiago hori zertan erabiliko zenuke. Gehiago argitaratzen, kalidadea hobetzen, enpresa hornitzen, zerga jeisten, hornitu behar diran liburutegiak hornitzen behar den diruarekin, eta ez deskontuzko eta ibagabeko gauzekin, eta hola, gauza tercermundistekin ez, erabili behar diran direoak serio erabiltzen, produzitu, komertzialki eta personalki, produzituko dute editorialek. Neri dagokidan, Donostiko udalak liburutegietan erostiko liburuak, Bai, liburu dendetan, esan nahi zen. Bazpan ere, liburu dendetan. Kontua da, utzi bakean beren lana profesionalki orain bezain txukun batzuk hobeto beste batzuk okerrago egin dezaten editorialek. Ez dago editorialei diru txuteak eman beharrik, ez, utzi zei dezatela lanean, baina lagundutzi dizatela beste gauza batzuk eta ez ibili merkekeri eta miserablekeritan gauzak ondo egin eta horrek emango ditu bere fruituak. Ez dago zertan hipersubenzioara eren konzeptua ekarri garrik protekzionismo itzarekin, ez protegitu beste gauza batzuk. Merkatua, liburuaren lege zergatik ez propio bat eta ez Espainiakoa, guk propio bat ere beharko dugu, ez, daukagun oldearekin, ez? Esan nahi dut, horregatik lehen esan du republika bat bagenu. Liburutegien legea saltzen dut, daukaguna liburutegien legea saltzen dut, eta, en fin, beste un bateako, gorbeko dut nire iritzi tamalgarria. Lege eta garela lehen aipatu duzu ondoni liburuaren lege horrein dela gutxi Espainiako kongresuan eztabaidatu dana, salneurriak edo finkatzeko sortua eta liburutegietan maileguen diruen inguruan hitz egiten dena baita ere. Salneurri finkoa lehenotik ere bazeon jende asko ez daki, batzutan juten dia liburuen da batea eta zatute, hemen berkego dago, bestetan garestigo, egia esan da ez, liburu guztik berdin balio dute, bai hemen, bai Almerin, bai Madriden, eta bai liburuen da baten edo bestian. Oain ningo dana da, berriz ere lege baten plasmatu, eta pixka bat liburuari balore kultural bat emateko, ez? Pixka bat horren pluralidadea mantentzeko, liburuaren pluralidadea, edo liburua iritsi ahal izateko pluralidade bat izateko, ez? Eta alde hortatik, gu ados gaude, ados ez, gu horren alde gaude, ez? Esango nuke. Momentuz dena den, oaindikan proiektu bat da, oaindikan puntu batzuk dakizkigu, baina, ateratzen nahi dena, orokorrean nahiko ados gaude, dudatxo bat daukagu testu liburuei buruz, lehen eta baigarren hezkuntzako testu liburuak oain arte, base honor deskontu liberalizazio bat, eta oain nahi dutena da prezioen liberalizazio bat plasmatu legean. Ez dakiguna da, oain dikan nola ingo dan, ze ondori izango ditu, nola nahi duten, eta nola emango dan aurrera prezio liberalizazio hori, eta ze ondori ekarriko ditun, ez? Hori da ikusi nahi duguna, eta pixkat legeatea arte egia esan da ez duguna ikusiko. Baina orokorrean, nik uste legearen beharra batzeola, inkluso sartze dituzte uste dut zenbait lizun jartzeko aukera ere bai, eta administrazioak zenbait neurri vigilatzeko edo almenekin. Eta orokorrean ondo ikusten dugu legea. Euskaren testu ingura baldin bagoaz, arazo horri buruz, euskeraz lehen da biziko aldiz egin diren hitzak kanonaren aldekoak dira. Ni neu irutzen zait ez tala gure realitatea kanon hori aplikatzeko modukoa, eta, merkatu libre baten ondorioak direla, ez? Eta librea, ondorio guztiekin baldin bada, hala da eta kito, baina horrek ez dakarkiola mesederik. Normale bait, ebita ezinak dira, eta ez dut esan bergaina ebitatu behar direnik, egile eskubideak sakratuak dira, eta horiek errespetatu egin behar dira. Egile bat, langile bada, eta bere lana kostatzen zaiona. Instituzio publikoek ez dakit nik zertaraino efekto hori bere liburutegi baten egindako mailegua
egilearen eskubide ekonomikoen kontra egindako operazioa den edo alde egindako bat. Hor zer eztabaidatu handia legoke baino. Hori azken muturrera eramaten baldin bada, seguruena bukatu beharko da nolabait instituzioek inolako irakurketa kanpainarik eta zeharik egin gabe. Sektore ekonomiko soil baten tratamentua eman behar baldin bazaio, sektore ekonomiko soil bada, herri baten interes estrategikotan negozio asko duena edo gutxi duena eta gutxi baldin badu, beste ez dakit, tornillo okerrak egiten izena bezala, ez dakit. Nik uste dut gure realitatea oraindik ez dagoela kanona jartzen alde. Zerri kanon hori orain jartzen baldin bada, bai, orain legeak esango du kanon hori liburutegiek behar pagatu behar dutela. Segura, liburutegi publikoek, liburutegi pribatuei, ez dakit nola aplikatuko zaien kanon hori. Eta zer kontrolekin aplika ezina izango da, segura, liburutegi pribatu batentzat kanon hori, ez? Eta horrek esan nahi du azkenean, kanon hori irakurlaik horratuko zaiola denborarekin. Ez orain, baina hemendik ez oso urrutira. Eta ez dakit zertaraino dan justua hori. Ni editorea naiz, beraz enpresarioa, eta nahi esaten didate beste editore kanonaren alde hon behar nukela, eta kanonaren oso kontra nago. Nik uste dut liburutegi publikoak lorpen sozial handi bat izan direla, eta horrendik borobildu gabeko lorpen bat gainera bide asko egintzeko daukatenak horretik nago kontra. Eta iruditzen zait kanonaren asuntoa, bueno, en fin, ez dut adjetibori jarriko, baina beste miserablikeri bat esan nahi nuke. Beste zereginik ez balego bezala, horren aurretik. Liburutegi txikien kalterako izango da, printzipioz bentsat. Liburu, bueno, azkenean da geuzak zenbat kostatzen dira jakitea. Badago letrekiko eta hizkuntza idatziarekiko konsiderazio problema bat. Ez lehen gorkak esaten zuenean da, azken finean da, idaztea beti negozio ia improduktibo bat bezala dago konsideratua. Eta horre balio ekonomiko altua jartzea, badirudi iruzur egiten duzula, subentziozkia izeala, zera horita. Dago horre sartuta dago, ez? Orduan, baina idazteak, lana egiten duen idazleak, mekanikoa den langileak edo ingenieroa den langileak bezalako alegina eta esfortzuak egiten ditu, eta balio ekonomiko hori du seguruena. Claro, balio ekonomikoa zaunenten arabera eta gauza askoen arabera neurtzen da, ez? Eta orduan, instituzioak ez dira mundurik sensibleena ere egile eskubidea ordaintzeko garaian. Instituzioei beste ordainketa bat gehiago da. Musikoen egile eskubidea pagatu, hau ez uste dute direla. En fin, hori kosta egiten da ikastea. Orduan, azkenean aurrekontuak farol bat gutxiagokin ez da egoten herri bat, edo barrandero bat gutxiagokin, edo uholdeak daudenean kamioi bat gutxiagorekin. Orduan, liburuaren eta irakurketaren ezinbestekotasuna konsideratu behar da. Eta ezinbestekotasunak ekartzen du balioztatze ekonomiko bat eta hori behar bezala jartzea. Orain funtzionatzen duen bezala funtzionatuta liburutegi txiki eta liburutegi handien kontrako neurri izango da. Eta azkenean, aurrekontu berdinarekin ordainketa hau egin behar baldin badute erakundeek, langile gutxiago egongo dira liburutegietan, liburu gutxiago erosiko dira, edo nunbaiten zerbait faltako da. Baina diru kopuru berdinarekin zerbitzu handiagoa ez da eskaintzerik, o garestiagoa. Zuretako galdera Andoni eta bukatzen goaz, esnak, eroski bezalako guneek kalte handia egiten diote liburu dundei? Bueno, nik uste baietz, azken finean tarta bat dago merkatuan, eta tarta hori jende gehien artean banatu behar da. Alde hortatik ez dago problemarik, ez dago duraik. Gertatzen dana, da beste arlo guztietan bezala ez. Eroski batek haragi saltzailei min iten die, bai, noski. Edo arropa saltzailei, edo min berdina ite die. Alde hortatik ez daukagu, ez dakit. Gure posizioa bakizu zindan, guk kompetentzia leiala den bitarten, ez daukagu inongo problemarik, inongo firmakin, inongo izenekin. Esnak, eroski edo beste bat dela. Beste gabe, hori da gure posizioa. Ni Andonerekin eukitzen nago diskusio txiki bat kontu honetan, eta nik irakurle bezala, liburu zale bezala, edo zintokitan liburuak saltzea eta erosi izatea, ondo iritzen zaitez. Baina liburuak badoka problema bat herri honetan. Ez dakit nola konpontzen hori baino. Liburua
aiziarekin lotzen baldin bada, eta denbora pasarekin, eta plazerrarekin, eta gustuarekin lotzen baldin bada, zergatik igande arratzalde baten ez da posible liburu bat erostea hemen hauetan. Ja, nik, igande askotan, etxetik atzeatzen nahi, eta erosiko nuke, poltsikuko edizio gutako bat, por cierto, frontera pasa, eta bestaldea, eta Frantzia osoan, tabako pakete bat, baina merkeago dira, zenbait poltsikuko edizio, hemen ez da horrelakorik ikusten, antabako oso garezti da, hori esan behar da. Prezioa bakizu hemen editorea jartze dutela, beraz hori gorkarekin itzen baina, zitan pakete bat 5 euron dago, eta poltsikuko edizioak 3 eurotan, raka dauzkatzu titulo pila ez, baina... Euskeraz ez, frantzesez. Frantzesez. Liburuak. Bai. Ez zen hizkuntzatan ez frantzesez. Vale, liburuak. Ez hizkuntzatan ez. Ez nire igande goiza, inaiz antolatzen da. Bai, baina adibidea jartzen naizera, eta nahi nuen jakin ze hizkuntzatan. Nik igande goizetan, dakizkidan dozen hizkuntzatan irakurtzeko kapazan naiz. Bai. Orduan, Ez jakin nahi nuen ze liburu dira enpresidietan daudenak. Frantzesez. Hortan duek ez da. Eta, baina, igande baten erten da, liburu bat erosi izana, hori harrigarria da. Osea, horrek esan nahi du, behar horri lotzen diogula liburuaren mundua, eta ez gustatu horri. Hori, Ramon, esan dituzu gauza guztiak astakeria hundi bat bezaren segidan esan dituzu. Aztarratu behar genuen, Asteburuetan nork egin behar lukeen lan eta nork ez. Noiz den komertzia noiz ez. Nor zuk hartuko duzun plazer. Egoismo izugarri bat. Ze prezioetan nahi dituzu libura, beira. Guk 10 liburu iten ditugu batez beste urtean, eta emango izkiguzu gainera 3, eta esango jazu komertzialgi nola sostengatzen den. Eta gero esaten duzu, ez edozein hizkuntzatan ez, frantzesez. Eta esan dituzu denak, harrituta utzi nau. Liburu politika batzuek badaude, liburu merkatu batzuek badaude. Liburu merkatu, ez diot oinik eskatuko euskal editore bati... Ez eta euskal dendari bati, eta... Euskal dendari bati, ojo, osea, Alkandora ez da hemen beste dozein baino Alkandorago, eta ez da beste dozein lekutan baino merkeago. Dendaria dira, handa hemen. Liburua, produkto, zera bada, eta euskal liburua beste kontu bada, baina liburua, oroar, liburuaren merkatua hartuta, osea, iparraldea pasatzen zeanean, edozein estazioetan, ikusten dituzuen liburuak, inbidia zuri emago dizute, editore bezala, posibilitate hori eukitzea, liburuak horrela editatzeko, eta ez? Hori da ohitura, nik ez daukat baten bidearik euskeraz ez izatea astelenetan periodiko bat, ez daukat baten bidearik, lehen ere genuen, hoja del lunes bakarra zegoen, eta zeren premia genuen. Kirola segitzaren gutxi asko, pues ez, gauza batzuk, pues momentuz ez dakitzaren gatik, eta orduan, desioka eskarika ibiltzea, da, pues, errealidade gordinari, oso ongi desiozko eskariak egitea. Nire desio renuntzia egitera ez nago. Eta gero gainera, presio merkea nahi duzu, eta gero, potati dituzu gauza batzuk bat abestaren ondoren, pues, insostenibilidade izugarrizkoak direnak, behintzat, hemen, orain, eta gure produktu euskerazkoekin, Kanonaren Orgaina gai kontra nago, kanonaren kontra nago. Zinezko, orduan, horta ezkero. Ramonek esan duna, gaina, gai ezberdina daude, komertzioen irekeri buruz ere hor debate bat irekita dago, gizarte hontan, hortan igandean libururik ezin deti erosi. Bai, baino... Baina behar dut. Hori bai. Liburu azaltzen dizun pertsona horrek ere pentsatuko luke, igande arratzaldean nahiko lukela igual etxean notea liburu hori irakurtzen. Eta Frantziren errealitatea ere beste errealitate bat da. Ia 80 milioi biztanle dira, hemen estatu mailan publikatzen dira 70.000 liburu berri, Frantzi mailan ez dira 35.000 iristen. Horrek esan nahi du gutxiago publikatzen dela, baino tiradak ere askoz luzeago dira. Eta tertulia zikloak egin beharko genituzkela. Euskararen faktorea sartzen baldin badeu, Andonik esan dituen azkeneko hauetan, eskatateako gineak eola moitu xamarrak eta. Zazgara zerratuko justu bukatu bat dugunean, Zarratxaretza kontua. Bueno, denbora agortu egin zegu. Eskerrik asko, Andoni gurekin izateagatik, urrengo arte. Gorka eskerrik asko, urrengo arte. Eta Ramon eskerrik asko, urrengo arte. Eskerrik asko gaitu. Eta saio honi amaiera eman baino lehen, entzun dezagun Eusko Ikaskuntzatik datorren albiste bat, kasu honetan gomendio bat. Gogorazi nahi diegu gure entzulei, tertulia hauek irekiak direla, beraz, norbaitek gai bat proposatu nahi badu, mesedez harremanetan jar dadila bai Eusko Ikaskuntzarekin, bai gurekin. Zuen proposamenak ongi etorriak izango dira.
gomendioa edo iradokizuna. Bi albide emango ditugu, gurekin harremanetan jartzeko, bata, 3wbikoitz eusko-ikaskuntza.org, 3wbikoitz eusko-ikaskuntza.org, edo bestela irratikoa, eusko ikaskuntza abildua herri-irratia.com. Besterik ez, datorren aste arte, ondo izan.